Argiaren podcastak. Egunontx, beteneko jarraitzaile maite, zer moduz? Bale, ikusi dudanez, 165 erantzun duzue ondo, 120 bueno, 130 bueno pentsatu duzue, baina ondo erantzun duzue, 102 gaizki erantzun duzue eta hori baino okerrago zaudete, 130 ondo edo bueno erantzun duzue eta gutxienez gaizki zaudete, gure belaunaldikide gehienek antsietatea daukazue, eta berdin dit zenbakiek ematen ez badute zeberez inork ez du ezer erantzun. Datu hauen ondorio tautologiko argi bat da, inork ez duela erantzun paratxut, inork ez duela erantzun tonto hauen zuten ari dena, eta inork ez duela erantzun zoriontsu. Ziurrenik hauen zuten ari den inor ez da egongo zoriontsu, bestela ez zinatekete hauen zuten ariko. Karrerako lehenengo urtean ikasi nuen hizkuntza arbitrarioa dela eta gure hitzetako adierazia eta adierazlea konbentzioz erabakitzen ditugula. Hala nahi izan bagenu, oe hitzak esan nahi izan zezakeela kulumpio eta kulumpio hitzak zerbait su txikitan egosi adibidez. Horrekin batera ikasi nuen ordea hitzak edukiz betetzen ditugula konbentzionalki eta zoriontsu hitzak pozik esan nahi izan zezakeen arren, zoriontsu hitzak ez duela pozik esan nahi. Zoriona izango da akaso ateo on paradisuetako bat. Kristauena ere bai ziurrenik. Ongi etorri nola zaudeten deskubritzen ere lagunduko ez dizuen podcastera. Pozik bizi eta ezin bada gutxienez zoriontsu. Prestu bat bailitzan, asto badago elizan Antxe da bilatu, beboten garantza Eta beste batela ematen duantza Baina haren otoitzak dirudi burlantza Bater nosterrik gabe egin du arrantza Amen. Bueno, ongi etorri Xabier, plazerra zu hemen izatea, zer modu zaude? Oso ondo, prest zuen tiro gozoa gartzeko. Bakarraren aurrean askotan egon izan naiz, baina horrela hiruren aurrean, baina gaztea zuek izanik, ni ere gaztarora itzuliko naiz, gustatzen zait eta ondo nago. Guerez, pentsa hirurok era bat garenik, Guere oten gara batzutan aurrez. Elkarren kontra egoten gara, orduan lasai. Hori gazteriaren natura da. Zaharrok ere zitaltzen gara, Ea zer datorkigun gaur. Asteko eta behin, bete egiten dugun bezala, gonbidatua bere Wikipediako horriaren bitartez aurkeztuko dugu, hortaz, e.mesedez sartu... Wikipedia. Ados, Xabier Amurizaren Wikipedia horrean sartu gara eta berak aipatu digulen hobeto dela euskarazkoan begiratzea gaztelaniazkoan baino, gaztelaniazkoan gauza batzuk ez daude akaso berak nahiko luken bezain ondo jarrita, hortaz euskarazkoari tiraka egingo dut gaurkoa ere. Bai, gure programa normalean gazteleraz denez, gaztelaniaz ez da izaten ez. Hortaz, Xabier Cruz Amuriza, baina Xabier Amuriza. Bai, Cruz zeren Gurutze santuaren egunean jaio nintzen maiatzaren 3an. Oso ondo, zuk esan duzun bezala, Etxanon, Zornotzan, 1941 maiatzaren 3an Santa Cruz egunean jaioa, bertsolari, politikari eta idazle berritzailea izan da, edo da, esango dugu. Kantarien zadere letra asko, euskaltzain urgazlea, eta bar. Torreburu baserrian jaioa eta 6 urterekin Etxanoko Azutzaganeko tabernan egin omen zenituen lehenbiziko jendaurreko bertsoak, 75ean abade eta lehenengo plaza 76an. 6 urterekin bertsoak jartzen zuen. Derrigortua, bai. Bertsoak edo, gure aita sasi bertsolaria zen eta egun hartan jaso ninduten barra gainera eta Bakaila eta Solomo lehorren artean burua non sartu ez nenkiela,
danak hasi ziren, haupa Javika, eta iaita baino gehiago aiz da, ni zeo zer. 6 urterekin. Jarraitu, 7 urte. 7. 7 urterekin. Bai, oraindik Bizkargitik soinuaren barruan munduratu nintzela sinesten nuenean. Wow. 78tik aurrera Francoren diktaduraren garaian 7 urte egin zen dituen preso Zamoran, 3 espetxealdian. Eta, bueno, gero politikarloan urte luzez militantzian aritu eta horrez gain, idazle, kazetari, irakasle eta bertsolari lanetan aritu eta ari zen zara. Jartzen duenez, eta badakigunez, 80ko hamarkadan berritasun handia ekarri zenion bertsogintzari, zure hizkera, zure irudi eta metafora mundua, eta oro har bertsoak egituratzeko modua bereziak zirelako. Neurri eta doinuetan ere berrikuntza handiak ekarritakoa zara, eta esaten da, zurekin bertsolaritza beste aro batean sartu zela. Badago hemen esaldi oso egoki bat gure podcastaren izenburuarekin, eta are txapelketa nagusiari buruz egiten genuen podcastaren izenburuarekin oso bat datorrena, eta jartzen du. Bertsolaritza modernoaren abiarazle nagusia izan da ere, kritika zorrotzak ere jaso zituen. Benetako bertsolaria ez zelakoan, baina denborak arrazoia eman dio. Aupa denbora. Eskerrik asko denbora. Denbora asko gara izan da. Besterik gabe, gauza pila bat egin ditu, aritu da narrazioan, eleberrian, poesian, saiakeran, kazetaritzan, bere hainbat olerki abesti herrikoi edo nolabaiteko abesti herrikoi bilakatu dira, eta datu esanguratsu eta polit bat da, Dragoibola marrazki bizidunen 100 atalen itzulpena egin zenuela. Bai. Abestia zurea da? Ez, abestia ez da nirea. Pena. Ez abestia, ez letra ez da nirea. Eta bueno, aipatuko dugu, azken urteetan ere ez zabiltzala geldi, lan asko egin dituzula, baina ez daudela akaso paperean lan asko argitaratuta, baina denon zorionerako amuriza.eus webunea zabalik daukazu, eta egon gara begiratzen eta benetan oso txukun dago, argitaratuta ez dauden hainbat lan, 11 lan, okerrezpanago 11 titulu dauzka bertan bilduta, jaso nahi dituenak irakurri detzan eta bertan dago dena jasota. Eta kaso, esan duzunez, lan gehiago ere igoko dituzu, ezta, Xabier? Ez, gehiago ez. Buruan bai, baina buruan lan baino gehiago lantegiak. Baina ez daukat orain. Ni orain pixka bat mundutik deskonektaturik nago. Orduan, ez zaite gehiegi mundu hau interesatzen orain arte bizi izan dudan bezala, eta orain nola urte gutxi zamar falta zaidan, suposatzen dut, eta suposamen horren gainean oinarriturik, pixka bat deskonexio batean bizi naiz. Alere online, bere lanak, ikusgai. Horregatik jarri dizkizut hor webunean, airean, nahi duena zardarin, da ni ez naiz jabetuko nor sartu den edo ez den sartu, eta hor konpon. Oso ondo, Xavier. Oso ondo. Botaner. Barkatu, arazo teknikoak. Vale, gente. Ez daki mobil bat pizten. Belaunaldikeriak. Ez dakit iPhoneak erabiltzen. Bueno. Guzti hau ikusita, ikusi duzuen bezala ez da sekretu bat, Xabier Ramuriza ekarri dugu gaur gurekin hitz egitera. Eta beste sekretua ez den gauza bat, izenburuan ikusi duzuelako, zorionari buruz hitz egingo dugu. Zoriona, hiztegi etimologikoan irakurri dudanaren arabera, eta Xabier Ramurizak Saberrigandarren ikusi zuenaren arabera, zorionaren esanahi historikoa, da egokiera zantzu zorte, badakigun bezala, baina hori... Zoriarena. Zoriarena barkatu, sorry. Eta... esanahi hau izan baino lehenago, badirudi, zori hitzak txori. Esan nahi zuela. Txoria, pues txoria animalia. Pixka bat honekin lotzen da, ohitura zabaldua zelako garai batean txoriei begiratzea, eta horrek nolabait zoriona edo zorte ona ekartzen zuela, más o menos, ez? Osondo. Eta hizkuntza askotan omen dago lotura hau txorien eta zoriaren artean, eta
Saberri gandarren esan omen zuten gainera, ez, Xavier? Orduan... Bai, nik anentzun nuen, da apur bat sinisten nion, zeren beste hori banekien, gara izarretan, zorioniko baino lehenagoko garaietan, ba pentsa, nun hasia eta ezia izan naizen, txorieri begiratuz, txori onak eta txori txarrak zirela orduan. Txori honek ekartzen zituzten augurio onak. Hortik omen dator, zori horren evoluzioa, baina ez dakit egia den, da egia izan beharrik ere ez dagoen. Ez du importa, polita da. Polita da. Zerbait egia da, Txoria polita sinisten dira. duenean jendeak, ez? Bai. Bai. Bueno, Xavier, eta orain kontatuko dugu zuretan ere intimitate bat, dela, nire ditu nizunean, honetortzeko, esan izun, kaixo Xavier, ni lotxatuta, claro. Kaixo Xavier, bueno, podcast bat daukagu, ez dakit jakingo duzun, ez dakit zer, eta nahiko genuke zurekin zoriontasunari buruz hitz egin. Zoriontasuna esan izun. Eta zuk zer esan zenian? Nik esan izun zorionarekin ere konforme naizela, da tasun hori, ez du alaber. Eta horrekin, bide batez, zu pixka bat bildurtu dikartu, distantziara beldurtu egiten zara? Bueno, zurekin baldin bada bai. Gure izan zion amurizak bronka bota. Eta esan nuen, Hori esan izunik, behar bada, konfiantza gehiagi hartu da horrela deitzen dira bati ez nion esan behar, baina konturatu nintzen pixka bat. Merezita. Da hori, pixka bat euskaraz daukagun joera hori hitzak luzatzekoa. Zoriontasun, egunerokotasuna, eraginkortasuna, errentagarritasuna sekula bukatzen ez diren hitzak, zuhurtzia gabekeria eta hitzak luzatzea eta ez dago hitz horiek pixka bat laburtu beharri, kasu honetan bai, zorion da, eta tasun da alako anpurustasun bat emateko, baina ez du gehiago esan nahi. Baina nahiko erredundantea. Berzotarako ondo dago. Zoriontasunerako Bueno, bakoitzak molda ditzala hitzak bere neurrira eta nahi duen modura batez ere bertxotako neurrietara. Ze gaur, igual izango da apur bat, bertxolaritzare buruzko programa bat, Edurne Azkarate. Bueno, hauerla izanik, Xavier, zuri zoriontasuna, zoriona proposatzeko ideia atorkigu irakurri genizulako, zoriona ideia komertziala dela, eta zuk poza, nahiko zenukeela. Bai, esaldia hitzez horrela da, hor uegunean, harrien mintzua izeneko liburuan edo esaldia datoz, eta hori da bat, zoriona hitz komertziala da, nik poza nahi dut. Da poz bat hau da, orain dakoa dana. Bueno, eta ez zara persona bakarra horrelako gauza pentsatzen dituena, badago beste poeta ilustratu bat Euskal Herrian, kasualidadez nire ondoan etxerita dagoena, lotxan baten ziola berak irakurtzea bere poema bat, orduan nik irakurriko dut. Pixka bat, ideia honi buruzko eta gero egingo ditugu pare bat galdera ontan oinarrituak. Bai? Ados gaudei, poeta ilustratu? Beharko egon. Plastilina armagabetua. Askatasuna, oihu etxia, pintada maiztu bat, periferiako ainubek iratxean. Zoriona lorrezina da. Plastilinazko poz zatitxoekin konpontzen dira hormigoizko murru arrailduak. Errepikapen hutsez, eskuburdina bihurtutako kafe hutsa esnatzeko, infusio somniferoa lokartzeko. Zoriona lorrezina da. Aragizko adabakiak josten dizkiegu, ohar irakurgaitzek gainezkatutako agenda iskanbilatsuari. Nago plazera, esiaren bestaldeko landare belarkarak bazkatzeko, lepoa alambre artean kateatzen duen ardiaren antzeko ilusioarekin ez ote dugun bizi. Igande arratsaldeak bereziki. Bueno. Orduan, zeri buruz ari gara? Nik askatasuna, esan duzu horrelengo hitza uste dut izan da. Bai. Da badut esaldi bat, desan behar dut. Noski? Askatasun osoa bakarrik dago, norbera bakarrik egonik munduan.
Baina orduan ez luke zertarako balio. Ez, ze munduan egotea ja muga bada, ez? Ez zu bakarri baldin bazaude munduan, askatasun osoan, askatasunak ez du ezertarako balio. Egia. Segi. Ole! Niri, esan dezaket, okurritu zait, bapatean beste lotura bat, badago kantu bat, Imanolena, Zorion beti besterena, izena du justu. Eta pixka bat ideia hau dakar, eta esaldi badauka pila gustatu zaidan askotan, maite zaitut Zorion, zerretzeralako, inundetzeralako, eta gero esaten du. Itzoil bat zeralako, poetek asmatua zorionik asmatzen etzekitelako. Eta superpolita iruditzen zait. Eta asko gustatu izan zait beti esaldi hori. Vale, oso gai. Egokia. Bai, Ari datorna. Orduan, ari gara esaten, ez, referentziak ekartzen Zoriona existitzen ez dela nolabait. Osa, ez guztiz, baina Zoriona ideia komertziala dela esaten ari garenean, zer ari gara esaten? Zoriona ez dela existitzen, Zoriona dela asmakizun utopiko bat, Zoriona dela batez ere propagandarako eta komertziala dela. Orduan Zoriona egoera iraunkor bat, jaiotzen zarenetik hiltzen zarenera bitartean dauden aro guztietan, Zoriona ez da egoera iraunkor bat. Zeren pertsonak eskara izaki iraunkorrak sentimentuetan, pentsamentuetan. Poza bai, nik poza zer den badakit. Orain pozik nago eta badakit zer den hori, sentitzen dut. Zoriontzu zaude esaten diazu eta nik ez dut ezer ulertzen. Zoriona bada bizitza bati nolabaiteko oreka bat eman da pos uneak maiz sarritan gehiago aukitzea triste una baino eta abar, zelan bait, nolabait, baina horrela ez da erabiltzen. Orduan hitzak erabiltzen diren modukoak dira eta zoriona gehien bat erabiltzen da propagandarako ez du ezer esan nahi, ez da existitzen. Baina poza existitzen da, mina existitzen da, tristura existitzen da, beldurra existitzen da, baina ez dira, norbaitzuak beldur permanentean biziko dira. Hori, harri-harria izan behar du, eta txarra da zori gaitzekoa. Baina orduan horiek badakigu zer dinen. Zoriona esan da zer den ez dut ulertzen. Zoriona, ideia utopiko bat edo asmatutako idea bat izango litzateke? Asmatu ondo, baina erabilera da gero kontua. Azken baten hitzek esan nahi dute erabileran hartzen dutena. Ni zoriona ondo dago, zorion bat da esan dezaket ni gaur hemen zuekin egotea. Baina zoriona sentitzea nik poza sentitzen dut. Pozik etorren ez ni bidean, eta hori sentitzen dut eta badakit sentsazio hori zer den. Baina horren inguruan zoriona hori da, nahi baduzu hori dela pentsa dezagun, baina hori ez da erabilerak ematen dion zentzua. Ados nago. Eta orokorrean, zerk ematen dizu zuri poza? Gauza askok ematen diate poza, askok. Baina poza ere ez da egoera iraunkor bat, niregan behintzat. Hauek dira sentipenak, sentimentuak, eta orduan sentimentuak bakoitzak modu batean edo bestean daramatza edo iraunarazten die. Baina analogiaz pentsa dezaket, zuengan ere poz uneak, da une hori luzeago edo laburrago badela. Baina pozak olatuaren fenomenoa bezalakoa da. Olatua gora eta bera. Orduan pozak gorakada egiten duenean zuk ezin duzu poz bat etengabe azeleratuta eraman azelerazio iraunkorrean. Ez poza iristen da, gehiago ezin zara postu. Gauza bate posten bazaitu, gehiago ezin zara. Orduan, hor irauten duzu gainortan, gailurtan denbora bat eta gero, ala eginda gaude. Gure psikologia gola eginda gaude, hori behera etortzen da. Baina behera etortzen da motibo batzuetan oietibo gabe. Behera ezin diozuzuk sentsazio horri eutzi luzeroan. Etortzen da behera, baina erori egiten ez bada, zu pozoren gainean basoaz. Beste zerbait gertatuko da, ze egunean zer, gauza asko gertatzen da. Orduan, poza da bizitzako
sentimentu positiborik handinetagoa eta nik hori behar dut, baina horrek ez dikentzen beldurra, horrek ez dikentzen tristura, ni triste nagonean benetan egoten naiz triste, eta orduan posi nagonean benetan egoten naiz posik, egoera ezberdinak, sentimentu eta sentsazio ezberdina dira. Dana dira, eta gainera egoera okerrak, ez dakit, triste banago, batzutan ez dakizu zergatik, eta estatistikak salbatzen nau. Zeren pentsatzen, hau betiko izango da. Zu pixka bat ondoratuta zaudenean pentsatzen duzu, hemendik enaiz jaikiko. Joño, orduan, momentu horretan hala uste duzu, baina bizitza luzean zuek oraindik ez gaztea zarete, baina nik bizitza luzea daramat eta estatistikak esaten dit, atera naizela hortatik, orduan, beti atera banaiz hortatik, oraingoan aterako naiz. Da, sentimentu horri ebiltzen, joaten, usten diot, eta etortzen da. Baina ere, uste dut oso ondo dagoela, ez dakit sortu zuenak oso ondo pentsatu zuela ez, gailurraren zera hori ez, eta gora beratxuak garela askotan esaten dugu ez, eta poza goi partean dago eta goian dagoena bere pixuarekin erortzen da, baina gaizki gaudenean edo minez gaudenean edo triste gaudenean nolabaiteko indar bat edo behar dugu gora igotzeko ordan uste dut, oso ondo dagoela ekarrita, gora beraren metafora hori utzen. Beste ondo. Bai, hor gora beraren metaforan da pixka bat psikologiaren edo gure izaeraren kontua, baina arrazoi objektibo gogor bat gertatu zaizunean bizitzen, hori ez da horrela gora bera biltzeko. Horrek iraungo du. Horrek iraungo du. Ni esaten ari naiz, askotan, atzo nengoen posik eta gaur nago triste, baina ez dira motiboa aldatu. Da ni zergatik aldatu naiz modu horretara. Aldakuntza horiek diranean, etorreko dira beren onera. Orain, gertatu bazaizu benetako zorigaitz bat, zorigaitz hori, zaizu joango egun batetik bestera. Zure aldarteak aldatuko dira, baina zorigaitz horrek, eta alderantziz gauza on bat edo zerbait ona gertatu bazaizu edo bizitzan lortu baduzu zerbait ona eta iraunkorra bada, horrek iraungo dizu. Horren gainean, oreka bat eraiki dezakezu, eta horren gainean sentituko duzu, horixe, poza, orduan, motibo objektiboa dagoenean, ena izartzen dira eztabaidan. Bakoitzak alduen moduan defendatzen du bere burua. Baina hortik aparte, eta esan behar dut garbi, ni pixka bat bipolarra naizela. Eta orduan hori ez da motibo objektiboena, hori izaera edo horna. Eta ezagutzen ditu pertsona, puntu bareak direnak ez dute horrelako hori sentitzen motiborik ez dagoenean. Kontua da, motiborik ez dagoenean aldatzen zaizula, aldartea, eta hori ez da ona, orduan da sortea da, sorte handia da, zoriona da, horrelakorik ez gertatzea normalki. Halako horizontaltasun osoan dagoen pertsonarik, psikologiarik ez dago. Baina hortik gora bera handiak izatea, edo bare samar, eta nik ez diat horrelakorik sentitzen, da ez daik, eta eta ikusten duzu, egizari dela izketan, hori alde batera sortea da. Baina horrelakoak ez dira izango artista handiak. Artistak... Mundu guztia artista izateara ez da komeni. Ez da komeni, baina ertzak behar dira, goian edo behan behar dira, eta baina behar bada artista hori, artisten izaera analizatuz ateratzen duzu ondori hori, zeren artistei hori gertatzen zaie. Orduan, artista zoriontzurik ez dago. Zori gaitzekoak orduan artistak. Galdera randomen atalera sartuko gara, sartu mesez dena? Galdera randomak. Beta egiten ditugu galdera randomak edo ausazko galderak, horrela galdera motx batzuk, laurok erantzuteko dira, bale? Lehenengo da, Xabierra Murizaren bizitzako ausazko datu bat. Jendeak ez dakiena, edo guk ez dakiguna, edo guk ere esan behar dugu, Jo, ez dakit. Mitikoa da apaiza izan zela eta hori dena. Esan dut, ez du bali. Ja. Gaur iritsi dela zitatua geneukana baino 40 minutu lehenago. Iaia iritsi handi baino lehen. Zuko Iana?
zerarena, webgunearena oso random egin zait momentuan, eta hori berriz aipatu nahiko nuke. Dagoela mendi bat, bere egun berekoa, eta urtero igotzen dela mendi horretara. Bizkargira hain zuzen ere. Bere ni urtero mendi batera igotzen. Nahiko lan. Bai. Bizkargi ez da oso mendi garaia ere, Baina goian egongo da. Bai, goian dago. Mendi dena. Handi mundua ikusten da azpian. Hanpozik eta gero. Ni jaiotetxatik ere mundua azpian ikusten nuen. Horregatik nire lehenengo liburua izan zen Menditi mundura. Zuretzat zure bizitzako horrela datu hori izan bat daiteke. jendeak ez dakiena Nire datu bat randoma. jendeak ez dakien nire datu importanteak esateko edo jakiteko itzuli beharko luke nire haurtzarora. Ni haurtzaroan bizi naiz. Ni esaldietako bat esana dugat honela. Ni naiz haurtzaroa eta eranskin bat. Eta orduan nire gauza importanteak, sentimendu importanteak haurtzaroan gertatua dira edo nerabezaroan seminarioan hor gertatu dira. Orduan hori nik bakarri dakit, jendeak ez du hori ezagutzen, idatzi dut asko hortaz. Eta idatzia dudan ezkero, badaude hor, baina orduan hor daude nire datu importanteak jarraitzen dutenak, hil arte jarraitu dutenak, zeren nire bizitza da oroimena. Beste esaldi badaukat, esana, ni naiz oroitzen naizena. Da nik oroitzen eta sentitzen dudana haurtzaroan dago batez ere. Orduan, nire haurtzaro ezagutzen ez baduzue, ezin duzue datu importanterik eman. Nitaz emango dituzue, bertsolaria izan nintzela, paisa izan nintzela, preso egon nintzela, hori edanak importantea dira, baina nire garrantzia haurtzaroan dago. Alegia esaterako, Bizkargiko mendi horretatik, osaba baten soinuaren barruan munduratu nintzenean. Baina hori luzeago kontatu beharko nizuek eta hori da nirezat importantea eta egun horretan jakin nuenean Bizkargira lehen aldiz joan nintzenean, oraindik sinisten nuen, ikusi nuenean nun jaio nintzen, nun soinuratu nintzen, egun hartantxe egin nuen Hautzaganeko tabernan lehenengo saioa eginarazi zidaten, 7 urte nituela. Hori dira nire bizitzako gailur importanteak. Polita da, Bigarren galdera ere mundu guztiari egiten diogu, eta da, zure ustez, ze urtaro zaren? Hau da, zure izaerak ze urtaroren ezaugarriekin egiten duen gehien bat? Zure ustez? Hor ere, haurtzarora jo behar da batez ere, seminariora. Ni 11 urterekin sartu nintzen orduan. Udaberriak sekarren bukatzen zanean, eta udak sekarren etxera etortzea, etxera itzultzea. Eta nik pelikula oso ondo ulertzen dut. Etxera. Nik ez daukat geroztik, besteik, etxera baizik. Nik seminarioan, 11 urtetik egoitalora, etxera. Orduan, etxera itzultze hori, udaberriak ekartzen zuen. Gero udaberria, berritzea da, baina batez ere, etxeratzea, hurbil zegolago, eta nire etxea etzen kale zoragarri bat eta ez, ni mendian bakartadean bizi nintzen, baina etxea zen, da nik gara itzuli nahi duen. Dorain ere kanpora joaten naizenean, nire pozik handiena izaten da itzultzea. Eta oso animalia territoriala naiz. Etxearen inguruan ibiltzen naiz ondoen. Neu ibili naizen tokietan ibiltzen naiz ondoen, zeren neure oroimenaren gainean, neure sentimentuen gainean nabilelako. Zipolita. Oso ondo udaberria handi bezala. Nire udaberria naiz. Eta oso zentzu oso zentzu berdinean seguramentean kriston. Berdin dit. Azalpen igualakin. Berdin dit. Gero ez dakigu horoskopoan sinisten duzun ala ez. Baina, galdetu nahi duzu aber badakizun horoskopoko zeinu zaren. Ez badakizu lasai begiratu dugu eta. Ez dakit, ez dut asko sinisten, bater ez du sinisten horretan, baina jakin behar dugu, baina orain uste dut Taurus naizela, maiatzekoa naiz. Taurus da? Bai, Taurusara. Begiratu dugu zer den Taurus izatea. Eta uste dugu bazarela bastante. Osa, bat datorrela, guk zuk daukagun zure irudiarekin mentzat bat datorrela. Jartzen du, Tauro dela, irmoa, ausarta eta konstantea zentzu askotan.
segurtasuna sentitzea gustatzen zaie, horregatik bilatzen du hainbeste. Beharrezkoa da segurtasuna bere bizitzan. Tauroa izaki ausarta eta pragmatikoa da, baita borondate handikoa ere. Eta uste dut, etxeari buruz aipatu duzunarekin, eta bueno, bada torrela... Beste tauro oso argi bat da onintzen baita, gure ama. Bada tauro? Tauro da. Eta Muxu pila bat, ama. da, super tauro da. Bai. Hortaz, urrungo galdera. Hau ja da A edo B erantzuteko, bale? Egunero, derrigor, 3 jogur jan behar izatea, ala, bizitzan jogur gehiago sekula ez jatea. Ez jatea. Hautatu dezakezu zeren jogurra? Ez. Osa, jogur, pues nahi duzun tokatzen jogurra. zaizu galleta. A ber, tia, jogurra. Nik 0 jogur bizitzan. Nik 3 jogurra egunero. Ni jango nituzke lau ere. Bat natorre, osa, totalmente. Baina orain, adinarekin, azukreak ez dit mesede handirik egiten, da orduan, natural samarrak edo garrat samarrak eta, baina, jogurrak jango nituzke. Egunero 3, oso ondo. Lau, incluso, Lau. A ber, urrengo galdera. Laranjak ala mandarinak? Mandarinak, laranja egiten zait gehiegi, luzegi bukatzeako. Ni daukat pentsamendu bat oso garatuta gai honekiko. Nik nahi dut batek, zientzialariren batek asmatzea, ez da izango naturala eta nahi duzuena berdin zait, naranja mandarina formatuan. Zaporez gustatzen zait naranja, baina da askoz deserosagoa jateko, eramateko, gainera txorreatz, ez. Ni nahi dut, naranja bat txikia, baina ez mandarina gustuarekin. Ez bakarri txikia zen, naranjari ere ez dizkiozu baina errazken zen Hori, nire dut mandarinan formatuan naranjan gustua. Osa, gauza zailagoak asmatu dira, no? Bai, gurpila. Adibidez, o jo que se, helikoptero bat. Bai. Zau, Xavier? Niri biak, baina sasoi honekoak. Laranjak neguan da, gustatzen zait. Baina jateko eta pixka bate etxean dapakari zaudenean, laranjak zuritzeko eta atalak entzeko eta lana edo eskuak lardaskatzen zaizkizu, baina hori gustatzen bazaizu, ze pixka bat zerrikumeak ere bagara. Beraz, zerrikume unean hartzen zaituenean, laranja ederra da, amuturrak ere. Da gero, beste galdera bat ekarri dugu hemen. Zenik ez dakit. Baina antza baumen daude mandarinak eta clementinak. Nik ez zer den clementina bat. Badakizue bere izen, zuk ez. Clementina moja ziren nire garaian, orain. Orduan badakit bere izen. Baina uste dut, mandarinak direla mandarinak, naranja txikiak bezala borobilegoak eta zapaleagoak direnak, uste dut clementinak direla. Okerrez banago. Pues beitu, gauza berri bat ikasi duzuena ikusentzuleo. Edo behar bada, orain utzi azu esaten ni preso nengoenean, Zamoran kapera bazen Don Clemenciano. Eta bazuen, zue bezalako programa txiki bat, orduko hango irratian desaten zuten Clemenzaz. Ze, azten zenean, Don Clemenzaz. Mosten zuten eta Don Clemenzaz esaten zuten. Igual urrengo programa baterako izena izan daiteke. Urrengo galdera da, zer nahiago duzuen, antzerkira joatea edo zinemara joatea? Antzerkira. Baina alba da palomitekin. Osea, biak alko balira. Antzerkira palomitekin. Nora nahi palomitekin. Nik antzerkia. Zuk, Xavier? Nik bila, baina antzerkia, ni efektuak eta hori horren falta sentitzen dut. Behar bat euskeraz esateko eta deklamatzeko gehiago kostatzen da, baina deklamatzaile hon bat, antzerkia testua da, neuretzako testua da importantea, baina testuari eman behar zaio espresioa. Testu hon bati espresio hon bat ematen zaioen, hori antzerkia. Bestea da, jantzi egiten dira eta hori egiten ez dakinak egiten dutena. Edo egin daiteke, beste bat, baina beste genero bat. Antzerkia hitza da, hitzona, espresio onarekin, nik hori baloratzen dut gehien eta zinean ere bai, aktore onak ikusten ditudanean horrek posten nau eta horrek ematen dit. Baina, zinea beste kontu bat da. Ni ere antzerkizalea, baina aprobetxatuko dugu tartetxo hau Negurbilak filma gomendatzeko, bale? Joan, ikustera edo ikusi nahi duzuen lekuan. Ja ezin da ikusi. Baina gongo dira aukera gehiago. Aterako da numeitu. Eta azken galdera, zer nahiago duzue? Hau, zaila da, nire uste zen antzuteko. Orain arte, bizi izan duzuen dena,
ahaztea, edo beti bizi izan duzuen denarekin akordatzea. Ba, neu hasiko naiz hori garbi Gogoratzea. Hori garbi baitakoa eta. Bizitza nire abintzat da oroimena. Oroimenean dena dago, baina zorionez nire oroimenak gauza batzuk usten ditu albora edo autodefentsa bat da azken batean, eta ni oroimenean bizi naiz eta inor ez da bizi orainean. Edo lengua edo gerokoa pentsatzen ari orduan niretzat oroimena da bizitza. Eta zorionez nire oroimenak selekzionatzen ditu eta usten ditu ez denak, baina gauza honak orduan nik haurtzaroko gauzak berritzen ditudanean ez ditut haurtzarokoak ona ekartzen. Hemen daude eta hementxe sentitzen ditut. Orduan oroimenik ez bazen du, ez dago bizizik. Claro, esan dut, oroimenik ez bagenu ez ginak egu izango. Ez. Baina dena oroitzeak ere igual zoratu egingo... Ez, baina ez duzu dena oroituko egon. Lazai, gertatu ez pasaizu, ahaztu ezin duzun gauza bat. Ze badira horiek. Bai. Badira ahaztu ezineko gauzak. Eta ne pixka bat probatu daukat hori, baina ez hain tragikoa bizi guztirako. Orduan, hori gertatu bazaizu, hori da zorigaitza. Hori da ezin duzuna gainditu. Baina bestela gu hemen gaudenok uste dut egin dezakegula selekzio hori oraindik eta bizi gaitezkela oroimen poskorraren gainean. Oso ondo, pues honekin bukatutanik ez kontra egitearren, baina bai nahi pixka bat bai. meloia zabaldu esango dugu. Eta puntok orain egingo ditu. Ireki meloia. Aipatu dugu ez, Zoriona ideia komertziala dela, eta bat nator eman duzun esplikazioarekin, esan duzun dena sinatuko nuke, baina honez pentsatzen, elkartuko genelako aitzakiarekin, ea poza ere ez ote den ideia komertziala. Ze uste dutez, kapitalismo berantiarrean ezigarenok eta, bizigarenok, ezigaituztela edo bizigarela ohituta unean uneko nahiei momentuan erantzun bat emateko, eta beraz beraz poza hortik jasotzeko, ez? Orduan, gure nahiak behar bezala identifikatzen ditugu eta behar horiek asetzen diren momentuan poza sentitzen dugu, baina askotan da gauzak erostearen bidez edo oso gauza material eta unean uneko eta beraz komertzialen bidez, ez? Orduan, zalantza sortzen zait pozaren ideiarekin, naiz eta bat egiten dudan zure irakurketarekin, eta uste dut askotan poza gorputzaldi bat dela esaten dugula, ez? Sentitzen dugun zerbait, edo zuk aipatu duzun zera hori, baina poza zerbait materiala bihurtu izan da, maiz. Orduan, zalantza sortzen zaitor komertzialaren ideiarekin, eta beste zera bat da, ea zer egingo dugun alai edo alaitasun kontzeptuarekin. Poza egia da, zuk diozuna poza baldin bada motibo friki batekin, horrelakoa bazara, poza emango dizu. Orduan, nik esan nahi dudanen friki horrek ere horrela sentitzen badu eta poza sentitzen badu, poza hori sentitzen du. Nik adibide bat emango dizu poza zer den. Etxera etortzen ginen unean seminariotik, azkeneko mesaren azkena izatezen kanta bakarra euskeraz kantatzen genuena. Kantatzen zena seminarioan. Agur Jesusen ama. Nik hori entzuten dudanean, orain, sentitzen dudan, berritzen zaidan poza, hori ez da gezurra. Hori hor dago, eta beti sentitzen dut. Orduan, zuk horrelako erreferentzia bat, baldin badugu zu erreferentzia utzal bat eta are pozen baten badizu, ematen dizu, baina hor ja burua sartzen da. Motiboak bereizteko eta bar. Orduan buruak ere funtzionatzen du. Batez ere pozen kontua arrazoiaren edo adiminaren kontua da. Poza deskontrolatu egin daiteke. Sentimentuak joaten dira edo etortzen dira. Orduan zuk dominatu behar dituzu adiminarekin. Baina nik poza esaten duen dira, ez dakit, segun nolakoa den ere bakoitza. Orduan,
Baina izatez, sentsazioak antzeko izango dira, baina beste batenak esango zu, baina horregatik posten zara, bueno, hori beste kontu bat da, bizitzaren kontzepzioa nola daukasun eta bar. Hori uste dute, ez dagoela gainera, ez da baiatzerik ere, bakoitzak, baina benetako posa zuri, posa gainera ez da zuk sortzen duzuna, posa etorri egiten zaizu. Zerbait gertaz, posa etorri egiten da, zerbait badaukasunean eta sentitzen ez baduzu motibo posgarri hori badenean sentitzen ez baduzu posa, ez zaude ondo. Ez da egite. Ni gaur posik etorri naizuna. Baina ez du neu provokatu hori, orduan horrek posa ematen dit. Eta bueltan posik hongo naiz. Bueno, hori ez da nik asmatu dudan motiboa. Beraz, bigarrena izan da galdetu dirazu. Ea zer egingo dugun alai edo alaitasun kontzeptuarekin. Alaitasun kontzeptuarekin importanteena da, nik esaldi badaukat, egin ditut gauza on batzuk munduan. Esaterako ez neukan animoa eman eta ez neukan alaitasun bat zabaldu. Oso importantea da. Alai sentitzea hori norbera badaki, baina alaitasuna zabaltzea beste gauza bat da. Da hori da importantea gizartean bizitzeko. Eta niri horrek ematen dit poza, zeren izan ez dudanean hori zabaldu dut eta jendeak horretatik identifikatu izan hau eta neurekiko pentsatzen du, baina nik hori egin duenean ez nengoen zuk pentsatzen duzu moduan, baina lortu dut hori egitea. Alaitasunari buruz hori izango nuke. Sentitzen duenak sorte hori dauka, baina sentitzen ez badu ere zabaldu egin behar du. Orduan, poza etorri egiten da, baina alaitasuna sortu egin daiteke. Sortu daiteke. Da poza ere besteengan, pixka bat loturi daude, sor dezakezu. Poz giroa, batez ere nik hori lanean, lankidekin eta nik beti izan naiz, pixka distentzioa ipintzeko edo beti, zu beti etortzen zara pozik alai, ez, beti nintzen pozik joaten, baina hori transmititzen nuen, hori izaten zidaten, beira, nik hori izan da egin dudan gauza on bat munduan. Eta hori egin dezakezu. Eta hori egin ezkero, asko egokitzen da, asko alaitzen da ingurua. Gustora nago, egin dugun zer honekin. Nina izorduan. Bai. Lehen, irakurri dudanean gauza intelektual inteligente astu zait eta horrekoa jaztea. Orduan, orain, gauza ez inteligente, ez intelektuala egiteko zer egingo dut? Eta horrekoa. Beta horrekoa jantzi, oso ondo izea. Eta horrekoa dira horiek? Bai, klaro. Bueno, begien aurrean duzka. Begien aurrekoak teknikoki. Nik hoien atzean tipula gorri bat ipiniko nuke. Hau gorri jarrita nahikoa. Bai, segi. Bueno, a ver. Esaten, pixka bat aldatzeko tonua ere bai, Jolastuko dugu pixka bat, bueno, ez da jolas bat guztiz, baina hitz egingo dugu gauza ezain sakonei buruz, edo agian bai. Komentatzea, a priori ematen duela munduan, jende guztia oso presaka bizitzen arren, gero, sareetan eta publikatzen dugun danean, gaudela super mega pozik, eta hori, baina asuntoa da, inorretela bizi nahi luken bezain pozik. Más que nada kapitalismoan bizi garelako. Orduan, emango ditut nolabait placer txiki batzuk edo zerrendatu nahi dutzuekin batera, placer txiki batzuk nolabait orokorrean gure bizitza lokoan alaitasuna edo poz txikiak ematen dizkigutenak. Ulertzen da? Placer txikiak. Placer txikiak. Osa, adibidez, hobeto. Pinturaren usaia, gasolinaren usaia edo horrelako gauzen usaia. Jende batentzat da nazkagarria, eta beste jende batentzat da guaia. Plazerra. No? Ulertzen da, jolasa. Bai, niri gustatzen zait pinturaren eta usaina. Ondo. Eta legiarena eta asko. Lur garbitu berria, fregatu berria, eta hola. Niri ez. Zein pintura edo legia? Niri hola, a priori toksikoak diren gauzak. Nahiago dut bizkotxe bat usain. Usaina oso importantea da, oso importantea dira. Niri pintura usaina gustatzen zait, kuadro pintatu berri bat, batez ere artista batek erakusten badi begira zer pintatu da.
haren usain freskoa, bai. Orain, bestea, pintura estudio baten barruan zaudenean, han egoten dan densitatea pinturaren eta hori, askotan da gainera pintorei eurei ere entzun izan diet, euren ofizioaren txarrena hori dela. Egun guztian, maskararekin bizi beharra, tosiko baita, usain kontzentratu hori, baina bestela kuadru baten usain freskoa hori izugarria da. Hondartzako area, niretzat da nazkagarria. Parte bustian hobeto. Baina horrez da area, no? Ja, berez, oso romantizatuta dagoen zera bat da ez, oinu txiki biltzea hondartzan. Niri a priori gustatzen zait. Ez zaidana gustatzen da gero ateratzea hondartzatik. Zerrikeria da. Baina hondartza motak badaude, Claro. Da hondar motak badaude. Hondar soltea lehorra, ez da inbeste gustatzen, baina ura olatua ailegatzen den tokian sortzen den leuntasun eta gogorra izaten da. Eta hori gainera ez da inbeste pegatzen hanketara. Areke... Eta gainera ura dokazu kentzeko. Baina, horre hondar oso ezberdina daude. Bai, Zarautzen lehen zegoen hondar bat, Zarauzko hondar... Originario. Original autentikoa. Sorionekuren garaiko zegoena. Naturala, esentziala. Eta autoktonoa. Eta gero, ez dakit gertatu zen, pues, marea asko edo olatu handiak edo horrelakoren bandik uste, eta gero ibili ziren gruekin eta ekartzen ez dakit nongo hondarra eta pila bat aldatu zen. Claro. Oso kontziente nahi zortaz. Eta orain asko zokerrago da. Ez que ya ez da zarauztarra, igual getariarra da. Ez, oso atzerrikoa zen, Bai. Oso kanpoko hondarra. Bueno, eta hondarra autoktonoa dela nola bueno, hori nik inventatu. Hori nik. Hemen gauza asko inventatzen ditugu. Esaten duzu? Zuk esaten duzuna ez, baina guk esaten duguna da... Desinformazioaren programa. Beste bat. Daukazunean munduko pixagura handiena, historikoa. Osa, iristeak komunera, osa, gainera, iristen zarenean komunera eta komuna gero eta gertuago dagoenean. Oraindik eta handiagoa da pixagura. Zentzu gabe. Bueno, bai, baina, osa nahi dut. Bai. Niri gertatu zait, iristea portalera, sin más, ascensorea hiltzea. Orduan, momentu hortan pixa egitea, nik uste dut indiskutiblea dela. Kenduta daukazunean pixa infekzioa. Zuek oraindik gaztea zarete horrela esperientziak izateko. Zuena. Bueno, nik ezagutzen ditut kasuak, Nik ez dut izan, umetan bai, baina... Bueno, beste placer diskutigarri bat, dutxatzea. Zuk esango duzu kontra zaudela, ze hartu duzu izaera pertsonaia hori eraiki duzu, etzarena dutxatzen, eta ez zaizu gustatzen dutxatzea, baina gezurra da izea. Gaur ere dutxatuta etorri da. Gezurra da. Atzo gauean euriarekin dutxatu zin. Naturak laguntzen ditu. Bueno, guri seminarioan dutxarazten ziguten edo esaten ziguten hori zela ideala, ur hotzarekin goizeko 6:30 negun dutxatzea. Igual ez da oso placer. Eta nik uste dut hori hilgarria zela. Nire anginak eta bar da. Gaur pentsatu gero ez du. Gero pixa infekzioa, claro. No, da egiten genuen. Bai, oso burresa baina ni dutxatientzat, dutxatu horrela. Enaiz dutxatzen. Enaiz dutxatzen. Marroan zaizu dutxatzea gustatzen. Ez zaizu gustatzen dutxatzea. Bueno, nire plazera da dutxatzea urberoarekin. Beroa pasatzea dutxan. Gustatzen zaizu sauna, gustatzen zaizu spa. Dutxa ez. Ja, esplikatu. Zertzara, dutxaiako jefa, osea. Ez kontrakoa. Ja. Eta... Dutxagerokoa. Dutxainezkoa. Eta, azken bat? Venga, ba. Azken nahi. Izara garbiak jarri berritan oera sartzea. Oso polita. Gaur gertatuko zait. Nere ustez, eternamente sobrevalorado dagoen gauza bat. Gezurra. Oso ondo dago. Oso ondo dago nere ustez. Izarak ere mota ezberdinetakoa baitira. Niri fresko hori etzaizkit gehiagi gustatzen, ez da udan ere. Eta hor etxeetan izaten dira eztabaidak eta Andreari eta gizonari diferenteak gustatzen bazaizkio. Adibidez, halako liskar txiki bat egoten da. Niri gustatzen zaizkit, nola pixka bat epela ematen dutenak, udan ere.
Baina, esan, gauza bat da, Eta epelak... hori, batzuk entzuten dutenean esaten dute, baina nola. Bueno, zueri, Nik uste dut, epelak eta freskoak izan daitekela diskusio logiko bat, baina garbiak edo zikinak ez da diskusio bat. Ez, eta garbitu berriak oso ondo. Nik gaur dauzkat ez Baina, bakarrik gero garbitu kontua da, berriak. gure belaunaldian nik daukat araz, oza, nik nago kezkatuta benetan, nire lagunen artean egin dudalako galdeketa moduko bat informala eta apuntatu gabe eta horrela, baina jendeak gutxiegi, oso gutxi, Bai. garbitzen ditu bere izarak. Aurrekoan komentatu nion lagun bati, osea, como, nik astelenero aldatzen ditu bara izarak, Bueno, tío. bai! Zu jakingo bazenu, nik gaur etxean daukadana, izara aldaketarena, zenbaterainoko eventoa den. Osea, eventoa da, Bazarete, lo sentitzen dut horrela esate, baina pertsona nazkagarria. Baina gero ni dutxatzen naiz. Ta? Baina izaretak hartu izan nezakeen zikina. Ja, kentzen duzu. Kentzen dut Lo egin ostean dutxatzen baldin mazera, teknikoki ja garbitu ditzarazu. Enago baterea dos, osea, ez dugu eta izkusi. pijama garbi badago ere ez du balio. Gehiago. Nik astelenetan egiten dut Ba. Claro, baina ni erritual pijama osoa. gabe egiten dut, Dutxatzen no? naiz, pijama garbia jasten dut eta izarak aldatzen ditut. Baina pijama gabe egiten baduzulo, Ba, orduan gehiago zikintzen Aizea, hori da are zikinago. bueno, nire ustez ez. Sin más. Eta oso ados nago ni izara ez freskoekin, Gustatzen zait izara potoloen asunto hori. Ni normalen fina, baina freskoa dauzkat gaur probatzeko. Nik nire Kontatuko oean, dizuet de hecho, hurrengoan. ez dauzkat izarak, uste dut. Ba, aizea, bauzkazu. Gero hori da zerrikeria. Daukazunean neguan nordikoa taula, eta jendea perezaz pasatzen dituena bi egun nordikoarekin bakarri jarri gabe nordikoari funda eta gauza biek. Bueno. Bueno, vale, ja. Ez gara sartuko. Eta horrela, hartu genuen egun batean sarna. Horregatik ere ez joten di, hauen etxeetara lo egitera. Ez, nire etxean ez da inoiz egon sarna. Aizearenean egon sarna ez, zenean baina ere. izana zikinak. Bai. Bueno, eta horrela, jazta. Bukatu da gaurko zikinkeria. Zikinkeria, gozoa da, Hombre, eharra. Bai. Laranja jatea beti ondo dator. Geldituko dugu ez, badator orain gure grego maitea, hemen bere kontuak kontatzera. Ea ba. Beatriz Gregoria Egizabalen harrikada. Kaixo Grego, zorionak eta urte berri on. Kaixo. Ai, ama! Ez da gezo ze ilusio egiten. Nik hau, bai ez nula, bueno, ez que nire ametxetan ere, Ametsetan ere ez. ez da ere. Zer pena. Miren amurizaren aitaren onduan ni eserita. Nik, oi ez nun espero, Bueno, a ber, gero, bai, zuk esango zuen, no? Miren aita. Baina ez que, nik miren ezagutu nun zu baino lehen, no? Bueno, gutxien ez egidazu promes ametsen bat egingo duzula. Bueno, bai, igual hemendik aurre, bai, ite bait kontatuko jeta, hauei, porque hau dena kontatzeu, esan, mireni, esango jot, Nik egingo dut. A ber, ez dizute gero kontuatu. Zure betaurreko egin. Eta gantxitan nahi zure bai. Hori, bai. Bueno, zoriona, ez dizut, zorionekua, ni. Hemen, ez dizue gehiagi, erabili dezue, hori atea zaizuela, ez dakit, esku hori. Hola. Zorioneku, que guai zuri entzunda eta saberi ganar jakinda zer esan duen, agian hor kontatu nahi zutena zan, txoriak, oza, xori, bai? Hori, kaka intzun hor eskultura horren gainean, orduan da, eskultura, eskultura, o peineta, o ez dakigu oso ondo, kaka intzun, zorioneku, Bai. Bueno, sin más, hori da, datuak ematen, gero gainera zuk esan duzu. De hecho da, txorion esku eta gero, claro. Claro, deitu beharko deu saberri ganarrea, orduan. Esplikatzeko, a ber, beste tontakerik esan dituzte. Eta gaina, mira, zuk esan duzu, esan duzu. Eta egila, eta ez badare, zein importa zaio. Egia, guk uste badu, ondo. Bueno, nik lanak inadazkak, zoriontasuna. Zer gauza interesgarriak, Zoriontasuna egila da, zertako hainbeste. Bertsolariak ez ganentzako, zertako behar ditu hainbeste zilaba. Bi horiek ez daude gaizki bertsolarientzat. Laburra behar dutenean zorion, luzeago behar dutenean zoriontasun,
gainera alako onditasun bat ere ematen zaio, ez da, gaizki. Bai, bertsolaria zaretonentzako, bai, baina gutzako, ni zer Zuretzan nahikoa da zorion. Claro. Denbora galtzeko bestik, ez? Bai. Silaba gehiago esaten, nik umia bronka botatzeko silaba gutxigo hobe. Orduan, bueno, ez nagoela, a ber, ez nago egon Agustin bronka botatzen, Adibide bat da bakarrik. Adibide bat da bakarrik. Matezun gure lana dela bertsolari eta zurea bronka. Ja, total, ez, osea, bueno, nire umiak zorionekuak nire umiak. Bateko oraindik izango du zoriontasuntsua. Ja, flipa. Hori asko igual. Zorion tatxatxu. Oie, esateko ere, bueno, orduan, nik galdera batzu dazkat, gero zuek esan dakoakin ere, india zuen labura jarri minio. Zoriona, ondo? Gero, zorionak zuri, oza, singularra, plurala, zoriona bat baino gehiago egon daitezke, oza, hemen liatzen nahi naiz, porque, claro, esan dezu, ez da existitzen. Guain, zorionak zuri, oza, estan existitzen zerbait opadi date, nei, kantatzen diatenia, oza, zer da? Pozak zuri. Claro, pozak zuri, bueno, pozak zuri, esan deula ere, ez, gero, bestia, pozare komertziala da, aizue mesedez, Oza, gu bizin behar deu, normal, oza. Hemendik aurra pintutuko dugu. La, zuri. Claro, himnoa bezala, letra gabe, hola, claro, porque dena, bueno, orduan, hori, gero, zorri, esan dezu, zorri, gero, zorrionak ez da txarra, Baina zorrionik badago. Kaldera hoizen euken, zorrionik, bueno, zorri. Aurre hartu dizut orduan. Txoriak dauden bezala, igual zorri, pikatzen ez dutenak, izango ja honak, ez? Bizirik daude, ez dizuen molestatzen, simbiotikoa zorrionak, izango ja hoiek, bueno, ez dakigu. Hau da, ja, igual gehiagi. Badaude zorri simbiotikoak? Igual justo txupatzen dizute ansiedadea edo zerbait. Bueno, molaria, beriz, zer eskatu dezu esan dezuela, mandarina, clementina, zertan? Naranja, mandarina. Bueno, pues eskatu daitezke, zorri onak. Mandaranja. Mandaranja, naranjina. Edo landarina. Landarina, laranja. Ne, ustez mandaranja hobeto. Landarina. Bueno, ondo, orduan, pluralan, hori, arlo desberdinetan izan zaitezke zoriontsu. Ez que haure, galdera oso potentea da. Osa, zoriontsu, zara, bakizu zure filosofia ekialdeko kulturen filosofian antzekoa dela? Ez que ni informatu naiz. Eta ekialde urrunean izango da, bueno, ez dakigu. Zoriontasuna gauza bada harmonia. Zuk ezazula ez dela existitzen, egila da, harmonia ez da existitzen. Eta gero dago poza. Baina horekaz esan du zerbait, orduan harmoniarekin badaka. Harmoniarek egia da. Bai, batzuk joera gehiago daukate, sorte hori badaukate, baina horiek normalki sortzaileak ez direnak, ez dira artistak ez izaten, direnak. sortzaileak. Bueno, horrekin eitxoin, gero, bueno, edo, ja. Zoriontasuna gehiegi baliosten da? Ondo esan den, baliosten? Eta bai. Gehiegi, bai, propagandan bai. Bakera, datu bat esango zuet gaina. Ni, hola, belaunaldien artean, osea, ez, ni hemen erdi nago, oantxe bertan. Bai, ez, hoi onartzen dugu, ez? Egia da, bai. Oza, egia da, hori da, ez da, dato, Orain arteko lehenengo aldia. Bai, beti nire. Orain arte... Eskerrak, torri zean bestela ni betiot. Zure sarrerako bideotxoan jartzen du, adina konpensatzeko. Gaur ez. Bueno, baino dago adin batean. Eta hor gertatzen da, oza, emakumei batez ere, oso binario jarri naiz, baino esan nahi dut emakume, pues, menopausia zitzain nahi dut, bale? Ja está, orduan ja, bale. Estrogenoak jetxiteia, baino flipa, serotonina, dopamina eta oxitozina ere bera iteute. Eta justo dia plazerraren hormonak. Orduan, karo, zoriontasuna baliozten da, eta nahi plazerraren hormonak bera ite bat, poza, azuk esaten zenuna, oza, gero eta zailago, claro, frustrazio batean sartzen gaituzte. Aldiz, esaten badezu, postasuna. Bueno, pues daude momentu txuak, baina ez da iritsi behar da zerbait eta, nahi bizitzak rexago baita zaitu hain. Hau jakin da, Claro. Ados, denak, ez? Ez da, gaizki, baina zuk esan dituzun horiek geisten direnean, horiek fizikoki geisten dira, baina adimena ez da geisten edo ez dagoa jetxi beharrik. Pos handiak adimenetik datoz, Ja, baina adimen eukin behar da, zera.
Hori da arazo nagusia. Zorion horrekin jaio zarete, beste batzuk nahiko lan, orduan, karo, nik espero daukatena mantentzia, porque daukatena bera ite bait, ja ez dakit zeingo deten. Karo, batzuk zaudete, sobraus adimenakin, eta orduan, klaro, baino, espero ez geistea, baina zuk ez dala, mantentzen dala. Adimena bai, mantendu daiteke eta gehitu ere bai. Gehitu, gustatzen. Gehitu ere bai. Ta adimenean gutxienez lor dezakezu zorion ustezko faltzuak ez egitea. Ez egitea? Ez egitea, ez. Zorion faltzu? Zuk zerbait itxaroten baduzu beteko esten edo ezin dena, alprapere gari zara itxaroten. Hobe da ezer ez itxarotea. Oain ulertu dut, baino, porque beste galdera bada, txonik hemen dakatena. Ta zuk, zoriontsu zarela pentsatzen badezu, zoriontsu zara? Pentsatzen badut bai. Claro. Zer nire izaeran da zurean ere, pentsamendua izango da, behar bada, gutxienez sentimenduaren parekoa. Pentsatzen baduzu, pasara. Ya está, pues orduan, ez dakiz zertako indezuen podcast hau. Tan beste buelta, pentsatze badezu, basara. Ta aldiz, ni kanpotik esatet, jode, horrek, zoriontsu, oi bai, zoriontsu izateko dena daka, ta ez da. Baina ez da erraza pentsatzea. Porque peak ez badu pentsatzen, ez da. Bai, baina Zu pentsatzeak bestenak ez du balio, norberak berea pentsatu behar du. Zu nahi bezala pentsatzea ez da erraza. Oso zaila da bizitzea, barkatu esatia. Berez, hortarako tresna bada, zorionaren kontzeptua. Ez poza da horretarako bibu. Ez, baina zoriona, komertziala ezak zer da, pixka bat, zu pentsatzen baduzu oso ondona. Baina zoriona da utopia bat bezala. Eta utopiaren zai bizi bazara ez zara bizi. Hori bai. Bai. Ja, ikusten da. Zuretan eradimena. Ja, bai, bueno, nik hola planta, gero hauek jute, ja, orduan, hemen gustatu zaidara. Zoriona egoera iraunkor bat bezala komertziala dala, esan duzu? Bai. Orduan, poza ja sartu, porque claro, eta poza, bueno, hoi ja zuen debatea. Orduan, gizakia ez dalako iraunkorra emozionalki. Ez. Orduan, gaude hemen denok terapia iten oreka emozionala lortzeko, eta ez da existitzen. Dirua botatzen nahi gea, idiota batzu bezala, eta guai badakigu ez dala existitzen oreka emozionala. Are gehiago, artista izateko ezin dugu oreka emozionala euki. Orduan, claro, esan du, delako artistak, orduan, inbiar deu ja banatu, oreka emozionala dana, pues da jende sin más. Oreka emozionala ere idea komertzial bada, ze ordan egin behar diozu terapeuta. Claro, baina gaina, ez dezula lortu nahi, artista izan nahi badezu. Baina, claro, artista izan ostras, Hori esaterako zuk ez dakit sinetziko duzun, baina zerua irudikatzen duzu, ez da? Zerua zer izan daiteken? Irudikatu bai. Irudikatu horrela, han ura badirudi izango litzatekela lasaitasun, oreka, baretasun, eternoa. Nei bakizu... Han elizak arteri beharko. Aspertu ere bai. Arterik ez da. Nik zerua imaginatzen jende guztia, oza, nik bintzat nire bizitzan egon dana taildana, hola, etzan da, odei baten gainean, nahi behi da. Bai. Eta gero gaina ez da jende gehiagi, baina ez da superpoblatu egongo, ja, ez, azkenian hor gertatuko da, jendeak, primera línea de nube, ez esatean, utzi nahi hor. Espekulatzen hasiko gara zeruan. Nire buruan ez, porque daude, bueno, ya está, haure, junitza, ja, claro, artista. Pues desorekatua. Es bueno artista. Bueno, eta gero... Bai, artista bai, Grego. Grego, artista hundi bat, zara. Bueno, a ver, bere txikia, o sea, tamaño ez zara oso hundia, Es bueno, es que baina, uste ya zue, armaga, Bueno, baina itxen beste galdera bat. Zuk esan duzu, zergatik atzo posik eta gaur triste? Zerka, hau oso, porque desorekakin jarraitza dugu, ezta? Bueno, ni bakit. Irakurri, kontatu indiate beste jende adimen handiko jendeak. Zuek olobiontea bat zer damakizue? Bai. Guri ere adimen handiko jende horrek kontatu digu. Kontatu dizue. Orduan, gea multiespeziak, gu gara olobionte bat, espezie asko osatuta. Orduan, karo, nik, porque buruako naino bakarrik ematen, pentsatzet, nik atzo janbanun, jo que se, kurkuma. Kurkuma. Txokolatezko palmera. Oso ona kurkuma, Oso ona. Txuk, baina, karo, jatezu hoi, sartzeiozu hoi zure olobionteari, hor dauden espezietako bati etzaio gustatu,
te ha jodido el día. Claro. Urrengo egunean triste zaude, eta zu, ez da, karo, ze pentsatuko zu dela atzo janulako Kurkuma. laranjina bat. Orduan, claro, hortik gero, bipolar ez que olobionte baten dianez, Kontra esankorra da, per se, gure olobiontea. total, eta gero juteia terapiara, osea, olobiontea baretzeko, osea, anulatzeko, gora desoreja emozionada! Gora! Bueno, es que... ostras, ez? Eta, bueno, gero, amuriza, bakatu gaizatea, Nietzscheren parekoa zea. Zeren parekoa? Nietzsche. Ah, Nietzsche. Nietzsche. Ikar, Nietzsche. Nietzschen. Bueno, Nietzsche, bai. Nietzschen. Sintxan ez, Doraemon esan dezu, ez? Dagoibola. Ez que niri... Doraemon, ez, nintzan... Dotakon. Zuek ez dakizuen nordan. Gure amarrekin dugu. Bueno, ze ondo Dragoibola. Oi, ez nekin nik, Qué fuerte, Gero, indaitezke gauza, entziklopedia bat idatzi, eta Doraemon itzuli. Claro, baiet. Claro, baiet. Bueno, neriakin. Irakurri ditut, porque hor da claro, nik lanakin ditut. Eudonemismoa, zinismoa, hedonismoa... Igual bakizu zer dian nik, apuntatu ditut, baina gero epikureismoa, guzti hauek zoriot, arrazionalismoa, utilitarismoa, gero dago, sekta bat estatu batuetan, ez dakizatik jarri dute, porque ongo, jartzeula, zoriontasuna aukerazkoa da. Hau da, erabaki bat. Honekin, bat itezue? Ez. Claro, zuk erabakitzen baduzu zoriontxoa zarela eta pentsatzen baduzu egia dela zoriontxoa zarela esan dugu hortaz, bai. Sektan parte hartu dezakezu. Gero, eta gauza bat, eta alaia, hau ja izan da, el doble, ez dakizu, salto mortal. Alaia, berdin dio zuk zean edo ez, baina zabaldu dezakezu, baina poza etorrite zaizu, alaitasuna egin itezu, ostras! Orduan, sentimenduak perse ez dira ezer, baina izendapen nazten egargarri bagarela orduan. Osa, sentimenduak perse ez dira ezer, baina izen diferentea jartzen dizkiogu ordenatzeko pentsamendua, ez? Joder. Ez que listas. Ja, tia. Bai, gustatu zait. Bueno, Nietzschek esateu, eta bere jarraitzaileek, gizakia ez da zoriontasunerantz zuzendutako izakia. Sufrimendua pairatzeko sortua izan dena baizik. Joder, Nietzsche, que katastrofista. Toma, Nietzsche. Bueno, bai, hemen ere hola gelditu da, Lasai, Nietzsche. Porque... Ez, guk pozean sinisten dugu. Asmakizun badarako. Ez, etorri egitu zaizu, poza. Torrite zaizu... Matematik asmatu zuen goza. Esan du, beha, porque bakoitza gaina... Gero, zertaz posten garen ere... Claro, hau, individual bezala, azken horrek posta emateit. Igual da norbaiti burua... Mostea, claro. Etorri zait. Da terapiara berriz, porque etorri zaizu zerbait esan duzula. Hau igual ez da normala. Porque erakutsi digute, ezintziala postu norbaiti lepoa mosten nik... Txika, pues igual... Baina hau da, segun nori, beti gora, gointik bera. Nori, baldintzatazu juntibo. Claro, es que, esate zuete, buruak indit, estanda bezala. Bueno, orduan, arlo desberdinetan zoriontxu, bueno, esango jasue, ni, es que, claro, apunte pila, gauza pila esan dituzue, oen dazkatemen, porque gero zoriontxu, zoritxartxu, da. Zoritxarreko. Esan daiteke, bai, zoritxarreko, bai. Nobita, Zoritxartxu Txartzu, Txartxu, gaude ez, txartxu hoi. Zoritxarrekoak asko daude munduan, zoritxarrez. Bai. Zorigaitz. Zorigaitzekoak, iguala. Zorigaitzu da, ja. Zorigaitzki. JZ, hoi da, ikasteko, TZTS eta TX. Zorigaitz, ez praktikatzeko. Bueno, orduan, arloak mailakatu behar dira, oza, nik esan, zu arlo desberdina da eskagu bizitzan, eta orduan, zu zorion txu. Izan zaitezke, arlo batzutan, eta beste batzutan, ez? Bai, claro. Vale? Baina, igual dena bat da. Orduan, zoriona dakazu arlo batean, zoritxarra bestian, neutro. Plus, gehi minus. Baina, gauzek ez daukate pixu orekatua bizitzan, ez? Ja, bueno, vale. Baina adibidez, arlo pertsonalean
Zoriontsu bezea? Arlo, bueno, es que ya hemen dator, gauza hauek, osea, pertsonala, neuzkan, arlo pertsonala, arlo profesionala, arlo korporala, arlo psikologikoa, arlo sozial, arlo kromatikoa, arlo estilistikoa, jo que sé, hemen aizate kamisetekin, arlo lagunarteko arloa, arlo intelektuala, hauek dena arlo desberdinak dira, edo... Pertsona bat gara, A ver, Olobionte! Orduan, olobiontea ego daiteke zatituta, ulertzen zoriontsua da, hau? Baina, hau ez? Satanak eragiten dugu eta maila ezberdinetan, baina azkenean gu gara zoriontsu dagoena eta triste dagoena, oza, gu Baina gara. jendeak itzaiteu, arlo profesionalean oso ondo, gero etxean una mierda, baina, bez? Baina orduan oso ondo ez zaudez. Osea, denak A ber, eragiten egin dizu. dezakezuna performatu, Bai, eta baina jendeak lanean- ba omen dakiena bere izten arlo personala eta arlo profesionala. Imposiblea da, lau. Nik Ba, gauza omen bat daki, esango dizut, jendeak. Robotek. Ja, jakin, bai. Hori dena, baina ia. Hemen ari gara hitz egiteagatik, ala Bai, no sé, Zu? itzaitegatik. horregatik ari gara. Hori da posa. Hoi da posa, claro, hoi da posa, hoi da. Noa iritsiko gea? Baina, eta guk oain barruti dakaun posa, porque bestago bat esango zuet, zer da posa kontzentratua egotea. Ta hemen oain zai gara tontakeritan kontzentratuak. Ta orduan horrek zer eragiteigu? Posa, etorriteala. Joder, ya está. Oso ondo. Es que, Ongi etorri posa. ongi etorri posa, etorri zarela, guk Ze ondo. Gu deitu gabe. Gu deitu gabe, porque gu zorionak ineginan ez deula zertako nahi ja zoriona. Guk nahi deu poza eta alaitasuna zabaldu. Joder. Aupa, Grego. Ikusten, nola egia den hori. Egia da. Da nork esan dizu edo nork esan diniri zuetenak barrutik ala izadutela. Ba, ez dakigu edo ez dio hainbeste ardura. Baina ardura. hortan ari gara, hori da importantea. Zoena, igual drama batekin gaude hemen, denak, ez dakizu, eta guain gaude hemen. Etorri zaigulako. Jo, punto, Zure, bai, etorri Punto dagoena, ez dago eta- bat ere pozik. Mira, hiru programetan esaten du, noiz sartuko Oso dut ondo, nik, Osea, punto. oso pozik gaude. Vale, baina igual, uste dut ja, gure pozaren amaiera iritsi da. Punto gorda ireki du ja. Hombre, es que amaiera behar du, porque esan dugu, ez Gora dala, beratxu. gora Orain, beratxua. bera bakarrik, bere pixuarekin, erori egingo da bere poza. Hemen Gure poza. geldituko balitz hilabete, pues igual ingresatu egingo gintuzketen. Hortaz, bukatuko dugu programa, horretarako ekarri ditugu alde batetik Xabier Ramonizaren umetako argazki bat. Dela Argazkia, de hecho. bakarrenetarikoa, esan duenez. Hemen dago, Xabier eskalatzen, edo ez dakit zertan ari zaren, esplikatuko zuko beto. Bai, eskalatzen. Hori da nire haurtzarako hain aurraen aizamabi urte edo 13 izango ditut hor gehienez ere seminarioko eskursio batean deriotik joan ginen Sopelara eta bitartean Butroi gaztelura, Butroira. Orduan gaztelura zegoen abandonaturik eta hor gazteluaren inguruan landare igokariak eta dani handi gora, neure arrokeritxuak egiten, bazarritarra eta orduan besteak komunitate osoan 100 edo 150 eta barmutiko eta nian gora. Hori dago 2. edo 3. solairuan da banua alako torre batera igotzen ari nintzen, da Badago bai, gure zaindari zionak kamera bat zekoan, da atera zuen, da argazkia da garbia gainera. Bai, oso guaia da. oso polita da. Nola da, baba hori luzatzen dikala zeruraino, ipuñoi, Oie, etorri. Gauza bat, barkatu, igual ja isilik emerun, baino, karo, zuk oroitzapenean bizitza, ona dakazulako, oza, zer goatzen ez dugunok, Nos jodemos. pues sortu behar deu, mantentzeko. Oroitzapena inventatzea ere ondo dago. Inventatu beharko deu, ja. Gure bizitza inventatu polita da. Eta, bueno, amaitzeko, Bai. egingo duguna da, puntoren anonimotasuna behin betiko... Ze aurreko programako puntoren argazkia pixka trampatzen dire, bai. Baina hemen daukagu benetako punto txikitan. A, dena ezin da jaki. Aurpegia eta bat dauka. Ez du jaki. Bazekien punto Baina izango zela. badaki geri egiten, lehenengo pista. Bueno, hemen dago punto, piztina baten, eskubiak aurpegian jarrita... Ez, ez dago jantzi horrelakoa da. batekin. Horrelakoa da, punto. Hortaz, bueno, hau izan da gaurko saioak eman duena. Ni behintzat oso pozik eta oso gustura egon naiz. Plazer handia izan da, zu hemen izatea, Xabier, eskerrik asko etortzearren. Urrengoan etorri nahi baduzu ere, bakizu non gauden.
Ja ikasi duzu, atea nun dagoen eta hori dena? Eskerrik asko zueri, niri gazteen gana berriz itzultzea eta beti gustatu izan zait, eta honelako tertulia batean parte hartzea nola ez, eta eskerrik asko zuei, eta eskerrik asko oso pozik. Bai. Ke guai. Mila esker denoi. Agur ikusentzuleok, ale! Urrengor arte. Gogoratu programa hau eta horreko guztiak argia.eusen daudela ikusgai. Hanerrek esango du beste leku batzuetan ere bai, baina zuek argia.eusen ikusi. Muxu denoi. Ala, eskerrik asko, agur.